estatuak ezagutu behar nituen. Bueno, edo piano modernoa, baina hau... Ba, Tokio gokira etorri zara. Abai? Bai, klasiko handiak gustoko ditugu, baina gare batetik aurrera, erritmoa eta improvisaketa garatu ziren. Begira. Piano modernoa, baina pianoarekin jotzen duzu, eh? Batzuetan bai, baina beste batzuetan bai, torri, piano elektrikoarekin jotzen dugu. Soinu bereziak egin ditzakegu. Nahi zu probatu? Bai! Begira. Ikutu hemen. Bai. Eta mugitu erradatxo hori. Ui! Ze pasada! Beste bat, beste bat! Begira. Probatu? Saiatuko naiz, eh? Ikasle bikaina zara. Begira, denea zer egin diteke. Orduan, partiturak irakurtzen ikasi eta teklatua jotzeko prest. Bueno, ekarra geratu zai. Lasai, partitura bakarrakin musika asko jo dezakegu. Benetan? Bai noski. I, Juantxo, erakutsi jok mesedez. Txori txiki bat ezagutzen duzu? Bai, noski. Abestu dezaket? Bai, gaina gu osoituta gaude kantariak laguntzen. Bai. Txori txiki bat negarrezari da, txio txio. Egiten dugun beste gauzetako bat izaten da, ba, melodiaren inguruan ere improvisatu. Baita ere egin daiteke akordeak eta harmonia aldatu eta egin estilo jazzerokoa. Eta baita ere kantu bera estilo modernoko batean, jo? Ikusten duzuen bezala, mugari gabeko aukera ditugu. Mugari gabe! Ba, mugarik ez badago, goazen kugara! Eta orain, buelta Euskal Herrira!
bideo joko batera? Erabakita, teklatua ikasiko dut.